etxean sortzen ditugun hondakin organikoak etxean konpostatzen baditugu. Ez dugu bosgarrengo kontenedorea erabiliko, horrekin egingo duguna da garraioa ekidituko dugu eta konposta plantaren kudeaketa ere ekidituko dugu, horrekin kosto ekonomikoa ekiditzen dugu guztiz. Ara gehiago, errefusare kontenedorea erabiltzen ez badugu, kosto ekonomikoa ez gain, ekiditzen dugu ere arazo handi eta larri bat, zabortegia. Gaur egun utxugero era 57 familia iria hondakin organikoan konposta egiten, utxugero era 120 lagun, eta bantuta daude 27 familia iria autokonposta egiten diogun hori da, etxetan jarreta daukaten autokonposta gaiuakin, eta hemen daude 3 autokonpostunen kartelak jarriko ditugula, behaien eskariz eta jarriko ditugunak, beste 3 gunetan daude utxugero era 30 familia. Oan dela 3-4 bat hilabete hola onartu genuen baitaren 4. konpostgune bat jarriko dugula, Urolako Zorroman Komuneak ematea ega koordinatzen hilabete honetan jartzeko, ez? Data handik antzeatzek ez dago, baina jarriko dugu 4. gune bat izango dela 2000-etako gaztelekuaren ondoa, maioria aurrago izango da. 2014ko plana hori joan, aurreneko izango dena karakterizazioan historia, ez? Datorren ostiral hontan, arratzaleko 6etan karakterizazio bat ingo da, errefusa jasotzeko bi edukotzia batuko dira, eta pixkat ingo dana da, zer botatzen duen jendeak ohartarazi, ez? Dana botatzen den hortan, azkenen berziklatu daiteke material asko juten dela konturaratzeko, atera ingo dira, eta pixkat banatuta ikusko dira ze portzentajetan banatzen dira. Azkenen hondakinan histori honekin eta konpostaren bultzatzeakin azkenen baliabide diferentek eskenin zaizkio berretarra, bosgarren konteneraren zabalkunde erabateko egin da hori joan, eta aukera hori badaukate, autokomposta egiteko ere bai eta autokomposta ere bai, da hori da bultzatu nahi dena. Amaiak izan duzela, zirkuitotik aterazio organikoa oso garrantzitsua delako, azkenen bilketa bera ekidiniten delako, eta hondakin organikoak sortzen duen hori guztia sortu gabe ere bizi gaitezkelako, ez? Hori da bide bat, baina baliabidek ez duzkanak, momentu honetan daukagun sistema 5. konteneraren bidez egin daiteke. Gune ditugu momentu honetan, eta 4. bat ere hirigintza batzordeak, ingurumen batzordeak, azken dena bat dalako erabaki genuen, eta gaztelekun jarriko dugu 4. bat. Erabiltzailea batzuk badaude, 3-4-5 eskaera badaude, baina deialdi berezi bat ingo dugu, eta zerbait konkretuakin jendearen lan.